Ta argazki hau oso ederra da, mesedez ondo begitu. Izanez ere, deskalabroak adinak egiten ditu. Oain ipurdia metu zaizu eta burua handitu. Edo zer gauza buruan nahastuz daukazun edadeakin, ez dizut garbi ulertu eta gehiago nahi nuke jakin. Konponezina zurea beti izan da buruarekin. Lehen txikiakin kejatzen zinan eta orain handiakin. Argazki haure polita da oso, eta ikusteko tori. Baina une baten gera zaitezke, erdi jotan edo grogi. Gaur egun mea zaudela baina, ordun potxolo lodi. Eta gainera ordun ez zenun eoskorra aurpegi hori. Guk Izaskunen baietza eman, elkarren aldamenean, maite mindurik nengoen ordun, zure gorputz lirainean. Ezkon berritan saiatzen ginean, beti gaueko lanean, ta zenen polit bihurtu zinen, potxolatu zinenean. Argazkieri begira jarri, eta ez da berriketa, album osoa pasa dugu guk, ta gogoz jarri arreta. Orain muxu bat emateko prest, tentaziotan beteta. Sebastian muxu ez iazu eman, bazkaldu berri naiz eta. Dirudienez ez da daukazu nere muxuan beharrik, kezka sortzen dit alde hortatik heldu dan zenbait aldarrik. Albunai beira jarraitzeko ere, ia ez dugu indarrik, lehen gorputza nekatzen gendun, ta orain bista bakarrik. Bueno. Goizeko 6etan, Sebastian etxea. Gau pasa egin da. Croissantak eskun ditula. Croissantak. Da gero ere txatara jantzita fotin egitea. Portale bi hanka. Ze konversazio egin zueo, ze Alkarrekin juteko bezala, o launek, bizilaunek. Bizilaunek. Hi fotin egitea, korrika, peña. Da Sebastian, croissant arte etxea, gizona dun. Kaixo egun on adiskidea, eguna dotore petor, festa garaian arriskutikan, libre ez daukagu inor, eta goizean kirola etea, betiko ohiturari zor. Zu kirola egitera zoaz, ni berriz eginda nator. Zu kirola egitera zoaz, ni berriz eginda nator. Zuk badakizu bide hortatik, denentzat dagoela jai, aitortuko dut nola ez naizen, ni ere juergaren etsai, baina kirola pixkat eitea, ondo bai dator nola nahi. Kruasan usairik nik ez dut hartzen, baina whisky kiratsa bai. Kruasan usairik nik ez dut hartzen, baina whisky kiratsa bai. Sarri askotan ordu hauetan, arrazoiak korapila, ta ezberdina ate ondoan biok da daukagun maila. Kurasana ez whisky usaia, hartzea ez da hain zaila. Arrazoi dezu zoaz mendira, arnasa garbian bila. Arrazoi dezu zoaz mendira, arnasa garbian bila. Mendira joan da sanidadea, mendian dagon guztia, eta beste hau inguratu da, dana whiskitan bustia. Alde batera jarri pentsatzen, eta ez al da tristia, hau ez zelako zezen handi bat, txala egiten ikustian. Hau bezalako zezen handi bat, txala egiten ikustian. Ez da egia barruan daukat, lehenago sartu den dena, ta behar banu gehiotarako ere badaukat kemena. Kiroletikan juergara beti diferentzi nabarmena. Kirola beti nekea ohi da, ta parranda gozamena. Kirola beti nekea ohi da, ta parranda gozamena. Geratu gabe ibili zera, bat eta edo bestera, eta gainera beti zoazu, trago zikinak hartzera. Nik aurrez aurre esango dizut, ta ez belarri ertzera. Bide hortatik segi ezkero, damutu egingo zera. Bide hortatik segi ezkero, damutu egingo zera. Igual damutu niteke baina aurrez ongi gozatuta, denbora aurrera dijoa ta amai dezagun disputa. Prestatuko naiz lo pixkat egin eta ondo dutxatuta. Ez dakit helduko zeran baina 12tan da bermuta. Ez dakit helduko zeran baina 12tan da bermuta. Lehen esan dizut ni garbi asko, oso gaizki zoazela. Larunbatetan betetzen dezu alkoholizatun papela. Kruasanakin gaurkoan ere, ohitura duen bezala, zure nausiai esango diot, badakit bajan zaudela. Zure nausiai esango diot, badakit bajan zaudela. Juerga egin arren ustez ez nabil, horren oker edo lizun, kurasanakin bete nahi nitun, bajina bat eginkizun, eta badakit zuri ohean zer gauza gustatzen zaizun, hau jakin banu egia diot, donutxe ekarriko nizun, hau jakin banu egia diot, donutxe ekarriko nizun. Ez da txarra buruz ere, eh? Bueno, enterauta neok, komeritan ibila zatela biok. Sebastianek ototako kriston afizioa, da bere Andrek bai, baina bai agermarik eh. Enterau da, Sebastian, horre Burgosalde hortan ontoa dezente alda dala. Ta goizen garaiz, ontota badijoa Burgosa eta Vitoria alde hortan, Sebastian da Andrea geratu ie kafetxo bat hartzeko goizen. Da atea ie, kafe hartuta eta nun ikusten duen Angel Mari disimulon erdi izkutauta kotxen, nunbait Sebastian iseika. Ik ekartzen dituela eta nik ekarriko euskit eginez. Nora joan behar zuen aurretik kalkula, hemen nago kotxean ezin disimula, ta badakit saskiak zuk badauzkatzula, bapatean ikusi ta horra ez dula, lehenbiziko jainkoak egun on dizula, lehenbiziko jainkoak egun on dizula. Kaixo erdi gordean, peña alintzen, gaur ere zelatari ta ez nau garritzen, bakarrik joan da estek ontorik aurkitzen, baina ikasi behar dek aurretik ibiltzen, atzetik dijoanak ez dik asko biltzen, atzetik dijoanak ez dik asko biltzen. Honain esan duena, a ze parabola, oraindik bero daukat, zainetan odola, berdin onto zuria edo pinikola, hau zeloso jarri da, hain zeloso hola, uste zuen Andreai segikanen gola, uste zuen Andreai segikanen gola. Alperrik egingo dek ligoian papela, bazekit beste asmo batzuk dauzkakela, hemen erakutsizak ontotan nibela, bazekit itxu oker abilela, igeste pa pentsago ordi zinagoela, igeste pa pentsago ordi zinagoela. Burgosen hainbat mendi eta mendi zulo, ta inguru haietan ontoa badago, baina Sebastian da bastante mozolo, txoferrana egiten beti bezain lelo, Andreak biltzen ditu. Ta hau kotxean lo. Andreak biltzen ditu, ta hau kotxean lo. Egitik zerbait zuen hor esandakoak, bakoitzak bere lanak egin beharrekoak, ta tratu horiek dira guk egindakoak, haren emaitzak beti ona ta bapoak, ekartzen zailadekik hor bilautakoak, ekartzen zailadekik bilatutakoak. Sebastian hemen bizia izi, hemen baserrin Izaskunen. Eta Angel Mari jubilatu eta gero pake pixka nahi eta hemen etxekoskor bat egin da honea etorria bizitzea, pake nahien. Hala, goizen, seiekaldea, Sebastianen etxeko oilara kantai. Da, ez di onartzen. Oilar hori isiltzeko esatei honek. Pake bila etorri da oilara kantai. Guai, oizo kaleumekin. Hemen bizi nahi nuen, pakean ta lasai, hemen belarrak ere, zein ederra usai. Bai baina ezin leike, horrela nola nahi, nausia bulosoa, oilarra ere bai, nausia bulosoa, oilarra ere bai. Mendira etorria, lasai bizitzera, baina hemen urruti kaleko tankera. Errez konpondu leike, oilarran afera, oilarraren aurretik, esnatuz norbera, oilarraren aurretik, esnatuz norbera. Hain goiz esnatu behar, ez al da tristea, honen oilarra dugu, orain albistea. Ezin leiken ez lortu, ni paken uztea, onena da oilarrai, lepoa moztea, onena da oilarrai, lepoa moztea. Nerea da ta mozten, zuk zaila ordea, sorpresa hau mendiak, zedukan gordea, piladun elektriko, ez da gauz hobea, hau da naturak duen despertadorea, hau da naturak duen despertadorea. Baina nik izan nahi dut, naturan bezero, baina hau da hau hotza, goizero, goizero, lepoa moztuko jot, eta hortan bego, azarik eman dula, esango dut gero, azarik eman dula, esango dut gero. Azaririk okerren, ez ote da bera, eramateko igual, badauka aukera. Nahiko lo eginda heldu, zindezke goizera, oheratzen bazera, berakin batera, oheratzen bazera, berakin batera. Bueno, Angel Mari, aite da eta Sebastian semea. Sebastian goizeko 4:00 hamesetan esnau da. Ai bulla, ai neharrak. Ames gaizto bat egin dek. Ik lasaitu behar dek. Angel Mai, Sebastian. Eta Sebastian, saiok ze ames egin deken? Holako neharra egiteko. Goizeko 4:00 izango dira, honengan jarri arreta, nere ustetan nere semea, ez dago ba hain erreta. Bai baina bullaka ari da hemen, dana bildurrez beteta, ene semea zaude isilik, esku honetan zaudeta. Amez gaiztotikan libratzerik, ez da daukat nik behin hola. Estua daukat arnasa eta irakiten dut odola. Semea biok irten ezin da, gaude etxetik inola. Hala beharrez amets egin dut, etxea sutan dagola. Etxea sutan nola dagoen, zuk ametsetan esana, nolabait egitekoa daukat, nik hemen oraingo plana. Esan dizut pixka lasaitzeko, ene semetxo laztana, isildu zaite karriko izkizut, kafesne eta kruasana. Sarri askotan estutzen gaitu, barreneko oinazeak, eta ametsak on eta txarrak, ohi ditugu bi klaseak. Oheratzeko jateko nahiak, aita nituen aseak, ni orain kezkak esnatuan nau, eta ez inolaz goseak. Amets gaiztoa nolatan dezun, zugandik daukat jasua, etxe gehiagotan izango da, hemen izan dan kasua. Hartu ezazu kafesnetxoa, eta kruasan goxua, ta ikusiko zu berehala, itzaliko dala sua. Nere ustetan kezkaren sua, ez da itzaltzen sekula, kafesnea eta kurasanakin, ez zaidazu egin burla. Amets gaiztoa izugarria, ta ezin dut disimula, amestu baitut alde eginda, erretzen utzi nauzula. Bueno, ez da tristea etxe gari. Joder, triste. Serio, hartzen zuen gautzea. Bueno, puntutan egin zazue. Bizkorrantxe, gauza bazeate. Serio eta broma dena da. Goxoa. Halaxe izan dugu bizitza osoa. Denetatik behar du mikatz da gozoa. Gai jartzaile bera da zeharo txistosoa. Bera txiste kontatzen eta gu serio. Holakoak ondoan ez dio balio. Honek konta dizkigu hainbat istorio. Lagunak osatzeko propio, propio. Izan nahi gendukena elkar osagarri. Gai jartzaile hartako baitute ekarri. Txiste batzuk tarteka gero gaiak jarri. Baina txiste txarra da beti lotsagarri. Segi zagun lanean beldurrikan gabe. Hortarako goizetik etorriak gaude. Gainera zu Sebastian gaur indartsu zaude. Beti izaten naiz ni sasoiaren jabe. Ondo bazkaldu eta ondo indartzean. Alaitasuna ordun dago bihotzean. Neke eta ezinak utziaz atzean. Homerik izateira gero bukatzean. Bueno, zer moduz joan da gaurko egun hori. Oraindik xutikan ez gera erori. Baina kantatu dugu bertsoa ugari. Ta sobratzen zaizkigu oraindik bat edo bi. Dena ez da bukatu gure almazena. Bazekian Lizaso saiatzen haizena. Holakotan isiltzen ez da errezena. Isilik egotea ez baita onena. Isilik egoteko ez gera etortzen. Eta tarteka gera gehiegi berotzen. Eta saiatzen gera saioa konpontzen. Bat beti saiatzen da kukurruku jotzen. Biotatik zen edu hemen oilar planta. Esan dizut zerala zeu oilo galanta. Beraz bermen oilarra nik behar aguanta. Hoi entzutea besteik nik ez nuen falta. Horrelako oilarra gaur ugari daude. Eta asko hobea gutxio baleude. Ea etxeratzen zeran baten lepoik gabe. Behin behar da azkena orduan zelebre. Lepoa moztu aurrez bukatu dezagun. Bueno, izan nahi dugu gero ere lagun. Eta ez dakit lanak ondo egin ditugun. Ea guain agur on bat guk egiten dugun. Claro, agur bana bina bota eta bazizu bat pixka jatea. Zazpiak ere gertuan dira, eta amaitu beharko, oidan bezala gaurko eguna, guk igaro dugu bapo, bersolariak dauden lekuan. Grazirik ez da faltako, kantatu dira honoko hautan, eta harunzko halako. Entzule maite eskerrik asko,. gaur hurbildu zeralako. Nahi genduena hitza hitzari, hemen zuzen korapila, nahiz eta beti ondo asmatzen, izaten degun lan zaila, agurtu behar handia ez baina, elkartutako kuadrilla, bihar presarik dadukan ura, joan bedi etxean bila, eta presarik ez dadukana, lasai gelditu dedila. Bueno, eskerrik asko eta alde zuen bat egizu, eh?